Kaixo, Jose Bikabea berezi hartua naiz, 50 urte ditut. Agilan jaiotako Lasarte horiarra, 3 urtekin Kotxeras auzoa bizitza etorri ginen, eta Ostaran eskolan da Usurbigo lanbide eskolan ditut nire ikasketak. Hainbat lanbideetan ibili naiz, 24 urte eta erdi pasan dituen informatika mantenu enpresa handi batean, eta hau guztia erabaki nun, eta sortu zitzaian Txakon Kultura Elkartean kudeatzaile moduan lan egiteko, 2 urte pasatxo egin bertan, eta utzi ondoren, Ostar Saiarre Kirol Elkartean nago, orain arte. Eta lanaz aparte, urte batzuk daramatzat, gaztetxoak entrenatzen. Hau da nire lehenengo esperientzia politikan, errespetu ematen dit, erresponsabilia handia dalako, baina nire beldur eta bertigo guztiak alde batera utzita, gogoz eta ilusioz ematen dut pausu hau. Eta elkarte eta herritar guztien laguntzarekin, Lasarte horia herri parekideagoa, bizia eta euskaldunagoa egiten saiatuko gara danon artean. Bidean ikusiko gara.